70. hamarkadan izan zirela gatazka batzuk Lesakako laminaziones deitzen zen aretan, eta orduan, hamarkada horren erdialdean, grebak luziak eta gogorrak ondotikan, labe garaiak, Bizkaiko labe garaiak hartu gintzuen, erosi gintzuen laminaziones de Lesaka. Gero ere izan ziren beste urteetan ere grebak, beti ere lan baldintzak eta nolabait parekatzeko Bizkaiko labe garaiko langileekin, eta sartu ginen erabat konplexu horretan, Bizkaiko labe garaietan, eta hor filtratu zen, 80. hamarkadan nahi zutela egin altzairutegien ordenamentu bat Europa mailan, eta orduan gogoratzen dugu McKinsey etxe bat, aholkulari etxe batek egin zuena, nolabait Estatu Espainiarren baldin bazien 3 altzairutegi nagusi, Sagunton, Mediterraneon, Ensidesa, Asturiasen eta Bizkaian labe garaiak, horietik bistiak iragartzen zuela, eta hamarkada horretan, lan horretan aritu ziren, eta ja, 80. hamarkadan, bai plana jarri ziguten sindikatuei eta ixteko plana. Ja, orduko, Sagunton lortu zuten, eta orduan hemen, nola alde batetik Eusko Jaurlaritzak ere bat egiten baitzuen, Espainiako gobernuek zuen diseinuekin eta planakin, sindikatuek negoziatzen aritu ginen, bertan bera ustearren planora, baina Eusko Jaurlaritzak eta Madrideko gobernutik segitu zuten planarekin, eta orduan antolatu zen, orain dela 25 urte, martxa bat, Bizkaitikan, gero Lesakatikan ere bai, bat eginez Bizkaiko zutabeakin, Madriderat, eta bertzealde Asturiasetikan, hango lantokikoak ere, plana hori, siderurgian zuten plana hori, bertan bera gelditzeko asmoarekin. Hori izan zen nola baitere, martxa honen sorrera, negoziaketak ezpaitzuten ematen bilatzen zen emaitza, eta orduan plana horien aurka egiteko benetako oihartzuna izan dezan, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik estatu guztian ere, antolatu zen bi zutabeeko martxa hori, Asturias eta Bizkaietikan. Hemen hasiera batean nahiko urruti ikusten genuen asuntoa, ez? Baina gero konturatu ginen, hango labe garaien itxierak hemen ere ondorioak izan zitzakela, ez? Orduan, hemen ere mugitzen hasi ginen, eta azkenean, eztabaida askoren ondoren, erabaki genuen martxa hortara gehitzera, ez? Eta, hasieran, lehen zantuen bezala, nahiko ezkorra baginen ere, gero, ikusi genuen, gure erabakia nahiko egokia izan duzela, ez? Bidean hartu dute Amurrion hain zuzen ere, eta berriz ere eguraldiak gutxi lagundu duen arren, umore honez eta abestiak kantatuz ekin diote gaurko ibilbideari. Euritakoa ezinbesteko tresneria bihurtu da. Ministeritzak Bizkaiko labe garaietako eta Ensidesarako duen plan industrialaren aurka protestatzeko egiten ari diren Burniaren martxaren 2. eguna da gaurkoa. Atzo, Bilbo eta Laudioren arteko ibilbidea egin zuten langileek, 21 kilometro egin zituzten oinez. Burniaren martxak lehenengo eguna igaro du etxetik kanpo. Bizkaiko labe garaietako langile hauek Laudioko polikeroldegian pasa dute gaua. Indarrak berritu dituzte hartu beharreko atsedenaldia hartu ondoren. Ez dute euren ohean lorik egin, baina hala eta guztiz ere oso ondo egin dute lo. Atzoko jardunaldiak asko nekatu zituelako langileak.
Burniaren martxa iluntzean heldu zen Laudiora. Bertako jendeak ongietorria eman ondoren polikiroldegira abiatu ziren. Nekearen ondorioa nabaria izan zen, batzuei masaiak eman zizkieten. Ohitura faltagatik edo aproposa ez den oinetako aiartzeagatik zauriren bat ere izan dute langile batzuk. Bestalde badago atsedenaldia eguneroko nondik norakoak idazteko aprobetxatzen duena. Bide bakarra zela mobilizazioak egitea, eta helburua izanez, alde batetik planak bertan berren ustea, horrez aparte, langilere guzia sensibilizatzea eta ikustea zertan ari ziren Jaurlaritza eta Espainiako gobernutikan, arrateko moduan gunean txiki batean edo ostatu bazterreko solasaldi horietan, sortu zen idea bat, martxa hori egitearen idea. Behin gune txiki batean idea hori bota zenean, ziren gero lotzen, lehenbiziko sindikatuen artean, gero komiteren artean, jendezaren artean, eta ikusi zen, baietz posible zela martxa bat egitea, ilusioa bazen, gogoa bazen, aukera ere bai, eta orduan hasi zen azpiegitura antolatzen. Alde batetik bihazten dirua, aurrekontuak oainekan seguro jakin gabe, 17 eguneko martxa bat egiteko bihazten azpiegitura ekonomikoa, eta gero fisikoa izan zen orduan, alde batetik etapaka banatzea, hasi Bizkaiatik, lehenbiziko izan zen Barakaldon bertatik Madrideraino, 17 etapa horiek antolatzea, loiteko eta lekuak ezpazen lehenbizitik denak lotu ere bai, lehenbizikoak benpen bai, gero demorakin gainekoak lotzeko, eta gero garraiatzeko motxilak eta gainerakoak trailer bat kontratatu zen, eta horrez aparte furgoneta pare bat edo beste gauzak eratunat ibiltzeko. Orduan izan zen, behin idea hori ikusi zenean posible zela egitea, azpiegitura antolatzea, sindikatu guziek ongi ikusi zuten martxa horren egitea, eta orduan errateko moduan osagarri horiekin egin zen plangintza. Bildu ginen, 23 lezakatik eta beste 4 perpisatik joan ginen. Orduan, nahiko zaila zen jende asko biltzea, zeren, jendeak oporrak eta behar zituen egun guztietarako, eta orduan hemen gehien bat komiteko jendea, eta gero beste ale batzuk animatu ziren, eta hortik joan zen, gu sartu ginen, labe garaietakoak zuten strukturan, batik bat, eta haien arrimoan joan ginen. Lehenbiziko aurkezten zuena plana hori zen, Europako aginduak izango ziren ere bai, hemen ikusi zena Madrideko gobernutikan, aurkezten zen plana hori, ordukoz bat egina zen, Altzairutegiko lantoki guziak, Korporazio Siderurgika Integralen bidez, eta plan horrek, aipatu dugun bezala, zen, buruak, altzairutegien nagusiak, Bizkaiako eta Saguntuko eistea. Eta hori aldatzeko zen lehenbiziko helburu, plana horiek bertan bera utzi, eta nolabait berrestrukturatu altzairutegi guziek eta beren martxa izan dezaten. Orduan, helburu nagusia, helburu singularra izan zen planora bertan bera utzi, eta Bizkaiko labe garaiak bizirik segitu ahal izatea. Hor kontuan eduki behar da, hor Altos Hornos zen lehenago aipatu duen bezala Julenek, hor inbertsioa handiak egina ziren 10 urte lehenagotik, 10 urte lehenagotik. Orduan, hor ikusten zen garbi, ez zela kompetitibidadearen arazoa, baizik eta batik bat, aipatu den bezala, Europatik eta heldu zen direktibak, zirela pixka bat hortara bultzen zutena.
Somosierraseko portuan daude honen beste ez Bizkaiko Labe garaietako langileak. 300 kilometro egin dituzte, baina oraindik beste 100 geratzen zaizkie beren helburua lortzeko. 13 egun pasa dira burdinaren martxa deitutakoa hasi zutenetik. 250 langile dira guztira. Beraien lanpostua defendatu nahi dute. Bidaia horrekin hasi zuten ibilaldia eta ez dute atzean geratzeko asmorik. Guztiz nekatuta daude, baina esperantza ez dute galdu. Pizka nekatua, baina ikusten duzu jentea kantatzen eta aldapa beran ikusten duzu lago martxak. Kanbarak ezin segitze, ez? Zein planari aurre egiteko beharrezko izango da ez martxa bakarrik, baizik eta beste mobilizazio gehiago ere. Egunero 30 kilometro inguru egiten dituzte. Ibilaldiaren erdialdean jatordua. Dia eta gurutze gorria arduratzen dira Labe garaietako langileen osasunaz. Ez behar handirik ez da momentuz gertatu. Sendagileek lana badute ordea. Masajeak eman eta oinak sendatzen. Euri eta hotzari aurre egiteko... Zantzen eguna nahiko bitxia, zergatikan guk ateratzen ginen Iruñatikan autobusez, joate ginen Barakaldokoak abiatu behitziren goizez, gu eguerdialdean edo haiekin bat egiteko. Orduan, goizian, genuen hitzordu bat Nafarroko Gobernuko Industria Kontseileriakin, Rodríguez San Vicentekin, eta naiz ardatzan nagusia zen altzairutegi burua, baina bai bagenekiun alde batetikan eragina izanen zuela gure lantokietan, Iruñan eta Lesakan, eta bestaldeatikan politikoki ere guk ikusten genuen Euskal Herri mailan sare industriala, altzairu saria izateko potente bat, izateko buru jabe bat, beharrezko zela altzairutegia bizirik irautea. Orduan, helburu bikoitza horrekin, baitaren nahi genuen inplikatu, Nafarroko Gobernutikan ere bat egin zezatela sindikatuak aldarrikatzen genuenekin, baina bilera horretan ere kontseilariak ez zuen bat ere konpromisorik hartu, behinta berriz, bera harremanetan zaudela korporazioko, industrial korporazioko arduradunekin, eta erraten zietela lasai egoteko, horrek ez zula eraginik izanen akabadoratan, zen laminaziones eta perfisako lantokietan, eta nolabait nahi zuen, guk gatazkatik kanpo bezala utzi, eta beginbistan zenez bezala, ez zuen inolako ardurarik eta konpromisorik hartu, nolabait gure alde egiteko. Orduan, ostasuna horrekin, atera ginen Iruñatik, eta gero, naiz denbora nahiko kaiskarra zen, Labe garaiokin bat egin genuenean berriz ere berotu ginen, eta izan zen momentu hunkigarria bat, gure zutabia nahiko txikia zen, haiekin konparatuz, baina bat egiteak beti ere indarra ematen du, eta izan zen abiatzen nahiko polita bat egin genuenean, Barakaldotik abiatu zen Bizkaiko zutabek eta Nafarrotik joan ginen multzoak. Hemen greba batzuk eta egin ziren, eta horre esan behar da, ez dutela ondoriorik ematen, ez? Eta zeak zuzendaritzak hartua zeukan bere erabakia, eta prezizki horregatik hori atzera botatzeko helburuarekin deitu ziren mobilizazio guzti horiek, ez? Eta hasi zen gero egin zen martxa. Lehenbiziko eguna, gu nola aiatu ginen erdibidean, kilometro gutxi izan ez ziren, ez dakite ez ziren aiatuko dozena bat edorrela kilometro. Eta gero horitzen gara, denbora nahiko txarra zela, uria izuen jautsiala, irailaren 9-an, eta hor, uste dut, Basauriko pilotalekuan, genuen lehenbiziko itzordua,
han bazkaldu, eta berriro ere indar batzuk pixkota hartuta, atxaldian berriz ere segitu etapa motxa bat eginez, lehenbiziko etapa hori burutzeko. Laudioraino joan ginen, eta hasi ziren lehenbiziko hanketako urradurak eta batez ere ginen jendea gutxi ibiltzen garenak eta lehenbiziko gaua han eman genuen polideportibo batean. Lehenbiziko egunakoak antzinetik hartuak ziren, gehien bat ziren edo pilotalekuak edo kirol guneak, eta horiek hemen nola Arabakoak eta Burrusko lehenbizikoak, Miranda de Brotaikoak hartuak ziren, baina gehiago hortik antzinerat egunak pasa ala, bazen errateko moduan abantzadila bat, eta egun batzuk lehenago, bagegenekiun, etapa bakotxak zenbat kilometro esanen zituen, nondik norakoa izango zen, baina leku horietan etzen erabat bermatua azpiegitura hori, Loitiko batez ere, Loitiko lekuak. Orduan, lehenbiziko egunakoak kenduta gero joan zen martxan bertan improvisatzen, Loitiko leku horiek, eta, hori izan zen nola baita abenturare bai, eta gero herri batzuetan, Burgosko batez ere herri batzuetan ez zagoen olako edo frontoi zabal bat, edo kirolgune zabal bat, 500 persona loiten hartzeko, orduan herri txiki batzuetan kanpin dendak, eta elizak bai, erabili izan genituen gaba pasatzeko. Jendearen aldetik erantzuna ahitzona. Herritan jendea ateatzen zen, eta hartzen zigun ahitzongi
batez ere, hori izan duzen herriz herri oso ona, eta gero Madrida aliatu ginenean, han izan duzen ja, manifestaldi bat handia egin zen, eta jende asko mendire joan zen, eta bertako jendea oso harrera ona egin zion. Baitugu bitxikeriak, baina hartua dago, dena badago bilduma bat egina eta etapa hori, memoriaz ez dugu memorizatua, baina bai bildua dago, hori, etapa bakotxak bere bitxikeriakin, badago dosierra bat egina, eta bueno, hain zuzen ere, Arriondoan erakusketa gaurtik hasi eta gaurtik hasita, heldu den ostziletik hasi eta asteburu guztian ideki egonen dena, hor dena bildua daude, nola bideoak, nola argazkiak, nola prentsagoarrak, nola komunikaduak, eta batez ere etapa horretako egunerokoa ze bitxikeriak izan ziren. Baina, denetikan izan ziren, herri batean nahiko zakar jokatu zuten gurekin, baina gaineko guztietan elkartasun agiriak eta gurekin bat egitea horrek ikaragarriko jartzuna izan zuen. Euskal Herrian bertan ere medio batzuk eman zuten sekulako kobertura, sekulako informazioa, egunero egunkari batek benpen, gaur egun gero itxin zuten, Garzolen legea zela itxin zuten egunkari ora, egunero horri bat edo bi burdin matxari buruz, burdin matxeko kronikak zabaltzen zituen. Eta eguna pasa hala, Euskal Herrian girotzen joan zen, sensibilizazioa, informazioa, jendearen komentarioak bat egitea hori, baina baita ere estatu mailan ere hartzen ari zen indarra hori, eta gu gaiatzen ginen herri txiki horietan batez ere ikusten zen jendeak bazakiela, zertan ari ginen, zer nahi genuen, eta beren elkartasuna, eta egin batian herri txiki horiendako langileko ere gu ginen nolako ikurra bezala, langileri klasearen eredu bezala, eta hori izaten ziren elkartasuneko adierazpenak, malkoak, txaloak eta ikaragarria zen. Errepidean, Bizkaiatik 500 inguru egon ziren, hemendik aipatu duten bezala 26, denok hiltzen ginen. Aldi berean, bazen jendea, fabrika lantegiko jendea, oporrak hartu o jaizuna, eta joaten zen, igual egun bateko martxa egitea, o bi egun, edo horrela ez. Eta fisiko aldetik esan behar da, hasierako etapak laburragoak izan zirela, zeren aguantatzeko, pixka bat hartzeko forma eta hori ez. Izan du ziren etapak agitz luzia, 50
3 kilometrokoak izatea jatu ziren, eta nahiko hortan bai fisiko aldetik gogorra izan duzela. Azken finean, gaur egun ere, pasatzen dire eta demora pasatzen balima da, zenbait egoera errepikatzen dire. Ikusten dugu orduko laminetegia eta gaurkoa ez duela deus ikustekorik. Ordu zen estatu mailan zagoen, estatuko gobernuen eskutik zagoen korporazioa, CSI, Corporación de Siderurgia Integral, gero osatu zen azeralia, nolabait saneatuta da gero azeraliak pribatua zen, gero bat egin zen Frantziako eta Luxemburgoko beste bi siderurgia nagusiekin, Arbet eta Usinor, orduan Arcelor bihurtu zen, tarte horretan inguru honetan Arcelorrek saldu zuen Zalaingo planta Kondesari, eta ondotikan talde hau dena, Europa mailako talderik handiena, denak ezagutzen dugun indioak, Mittalek hartu zuen bere baitan, eta orain Arcelor Mittal dago honen denan giberetikan edo nagusi. Orduan ondorio bezala ateratzen dugu, eta gaur egunera ekarriz, orain dela 25 urteko egintzena, hemen borrakatu egin behar dela, langileen eskubideak, langileen lan baldintzak, horrek sortzen duen enplegua eta ondasun soziala, hori eskubideak eusteko eta ez urratzeko langileen azken finean etorkizuna, borrokatzen segitu behar dugula eta ez dugula beste biderik. Bai, borrokaren nahiz goaingo egoera ez den preziski oso ona langileri entzako, esan behar da, hori lehen Julenek aipatzen duna, borrokarik gabe ez dela ezer lortzen. Orduan, guain ere dauden borroka bakanak, beti ari dire gauza xumeak, baina lortzen dituzte beren helburuak. Hemen gogoratu behar da, Bizkaian adibidez, momentu honetan zaharretxetako langileak daramaten borroka, 2 urte daramaten borrokan da grebak egin ez eta atzo irakurtzen duen egunkarian lortzear daudela akordio bat eta nahiko baldintza onarekin, ez? Orduan, finean hori da, ez? Borroka dela bidea lehen eta gora.
Bueno, erakusketan badire argazki pilo bat, eta gero prentsa agiriak, garaiatzen atera ziren prentsa agiriak. Nagusiki, eta gero bideo bat ere bai, izan ziren leku desberdinetekan hartutako bideoak, hoiekin bat eginda, eta dena pakete batian, ordu bat erdi eskas irauten duen bideo bat, etengabe ematen ariko da. Argazkiak, mastxa guziko argazkiak daude, bitxikeri guziekin, prentsa oharrak, prentsa desberdinen oharrak, eta horrez gainera, egunerokoa ere bai, norbaitek egin zuen, bildu zuen egunero gertatzen ziren, orduan euskaraz eta erderaz, eguneroko horiek, egunez egun bilduak daude, eta gero ondorioren bat ere bai, epilego moduan, zer nahi den erakusketa honekin, hasieran eta bukaeran ikusiko direnak. Badire argazki eta prentsageri pilo bat, bada zer ikusi, eta animatu jendeari ikusi, eta gainera situatzeko hori pasatu zela orain dela 25 urte, baina gaur ere olako mobilizazioen eta lanaren premia badagoela. Nekez esan daiteke zenbat jende bildu den gaur Madrilen Bizkaiko Labe garaietako eta Ensidesako langileek egindako burdinaren martxaren azken etapan. Antolatzaileen esanetan, 50.000 pertsona inguru. Bazkaldu ondoren eguardiko ordu bat eta erdietan ekin diote azkenengo ibilbideari. 12 kilometro zeden oraindik industria ministeritzara heltzeko. Ibilaldia hasita zegoela hasi dira heltzen Madrilera Euskal Herritik eta Asturiasetik ateratako 800 autobus inguru. Autobus ilara izugarria sortu da. Momentu horretan heldu da bertara burdinaren martxa. Autobusetatik jaitsi eta jendea manifestaziora gehitu da. Eguneko momenturik hunkigarriena Bizkaiko Labe garaietako eta Ensidesako langileek Euskal Herritik etorritako milaka eta milaka langileekin topo egin dutenean gertatu da. Txaloak eta animo oihuak non nahi. Hain handia zen bertan bildutako jendetza, 700 langileak ere problemak izan dituztela aurrera jarraitzeko. Langileak hunkituta jasotako ongi etorriarekin eta senitartekoak laguntza emateko prest. Espero genuen arreta handi izatea, baina hau gehiegi da guretako, gehiegi erran edut, jende guztia bolkatu da, Euskal Herritik antorri da dende pilo bat. Claro, kurro behar da, ez badago kurro zer egingo dute. Torri gara animoa, ja egiten dugu salbatu puestoak eta hola zerbait ere biharrezkoa delako, bestela zan, geltzen da gure alderdi hori, bastanta mal errekatoi geltiko da, gaizki. Manifestazioaren aurrekaldean metaleko ordezkari sindikala joan dira. Sindikatuetako idazkari nagusiak atzean. Madrildarren txaloen artean sartu da manifestazioa Castellana errepidean. Honen ondoren denek bildu dira industria ministeritzaren aurrean. Sindikatuetako ordezkariak Claudio Aranzadi industria ministroarekin bildu dira, siderurgia integralaren plana aldatzeko eskatuz. Bilerak eman du fruiturik, negoziaketa maila berriro irekiko da eta datorren ostegunerako beste bilera bat antolatu dute.